Unezegun, Iruñeko udalaren informazio zerbitzua. Musika garaikide jaialdiak bi itzordu dauzka ostiralean kondestablen arratsaldeko seitan Sergio Blardonikek itzaldia eskainiko du eta zortzitan Prado Pinilla eta Marta Azparrenekin batera La Luz de Dreyer disziplina anitzeko ikuskizun eskainiko dute. San Francisco liburutegian ostiralean Historias del Pueblo Gitano eta El Pueblo Gitano en Euskal Herria, David Sánchezek idatzitako liburuen aurkezpena, sarrera librea. Egun hauetan ikusgai dagoen irakusketaren gainean, Nike Universori buruz, tailerra artistikoa Arrosaldiako Zibi Boxen, larun batean goizeko 11:00 eguerdiko ordu batetara. Ateneo Fundazioak koordinatutako tailerra da. Izen emateak Zibibox sareko edozein zentroetan. Pisu gehiegi duten 40 urtetik gorako emakumeentzako ariketa fisikoak antolatu ditu Iruñeko udala. Urria hilabetean polikiroldegietan osasun etxeko teknikariak zuzendutako 8 saio eskainiko dira. Izen emateak 010 telefonoan 10 euro ordaindu behar dira. Informazio gehiago 010 telefonoan edo uberikoitza pamplona.es elbidean. Iruñeko udala.